Demagun PowerPoint bat bidali digutela, eta diapositibetan agertzen diren irudiak, erabili nahi ditugula, Worden txertatzeko, edo editatzeko, bai? Nik hauxe erabiliko dut, eredu gisa, bai? Nik 1, 2 eta 3 zenbakiak ditut diapositibatan txertatuta, bai? Nahi baldin baitut irudi gisa gorde eta irudi horiek beste edozein lekutan erabili, horrela egin behar dut. Gorde honela, eta aukeren artean, gordetzeko aukeren artean, JPG formatua aukeratu. Beti, nire maigaineko karpetan egin naiz, gorde. Aurkezpeneko diapositiba guztiak esportatu nahi dituzu, ala aukeratuta duzuna bakarrik. Bueno, nire kasuan, danak. Eta, karpetara jotzen badet, 1, 2, 3 karpeta sortu dit, eta hor daude diapositibak, baina irudi gisa gordeta.